Mallorcan pasatu zana, haudek bibentzia. Espainiako erregea eta bere komandantzia. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Ejertzitua ezin itxik bi begiak. Arazkar joan baitziran, Jorge Iñaki eta Juan Jose. Negozioan sartuak, aspalditik bazeuden. Ez zuten txerririk saltzen, baizik aizkorak ta sugeak. Bazeuzkaten arma motzak, goma bi eta arma luzeak. Bazeuzkaten arma motzak, goma bi eta arma luzeak. Hartu pauso bat aurrera, gero pauso bat atzera, seguruak enduta gero takata. Hartu pauso bat aurrera, gero pauso bat atzera, txakurra zendu baino den takata. Taka, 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 fusilaren hotxa. Haren txeke ematen dit maitia, bihotzian poza. Haren txeke ematen dit maitia, bihotzian poza. Aizo, hola itzen diren apar kumbiak. Flako fongi su txama. Ta nola ezetz, ta nola ezetz. Hemen komando levante, zuen disposizioan. Label pulitxa sondira sartzeko degu abisua. Oinetan bota militarrak, adrenalina zaitigo. Ekintza dudan jartzeak ez dit mesederik egingo. Ekintza dudan jartzeak ez dit mesederik egingo. Fusilaren bestaldean, Juan Carlos erregea. Zorteak utxi jaunzun militarrak ikustean. Tiroka hasi baitziran, alde egin zezaten. Zerua ilunduta balak erortzen hasi ziran. Zerua ilunduta balak erortzen hasi ziran. Ta orduan, Juan Jose jaunak ikusiz tiroka hasi zirela, zer egingo zuen ba? Pum, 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 fusilaren